Horren hautsa denboran zehar bilakatu zen bizigai, materiaren ordenamenduz noiz baiginen handik ernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe. Lanaren bidez goaz aurrera, kate horretan denok batera, lurrari loturi gaude. Gizakiak du ingurune bat, menperatzeko premia, borroka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, araua eta argia. Bide berriak nekez aurkitu, bizi legeak minez erditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan jartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz, baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, eriotzaren ukazioa diren ardazka gazteak. Beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joan direnak. Gertakizunen indartargiz, gure ametsa arrazoi garbiz egiztatuko dutenak. Eta ametsa zilegiztatuz egiaren antziduri, herrizar batek bide berritik ekingo dio urduri. Guztien lana, guztien esku, jasoko dugu, zuzeita prestu, gure bizitzen edergai. Diru zakarrak bihotzik ez du, lotuko dugu, gogorta estu, azez edin gizonen gain, azez